Ostantzean, zerik, peskaderirik eta arrainik eta jaten zen duen, edo... Asterenetan, gernikera bat izin porzera, dorduen garte ben okela burrete eta arraina, arraina bertura betortu ziren bermietarrak ez altzen. Ja. Otzari burin hartu da. Bazarri barri dukiz. Ja. Gernikera astelenetan joatea, hori oiturea izin? Oiturea, bai, porzera. Baina bendejeagaz? Bendejeagaz, ah. ama joate zen, astuagaz. Da ze genero edo zer eroatea? Da entekoa, zagarrak, patatie, injabie, arrutzek, da entekoa, hortuko generoa, bai, tomatie, piperra, sasoa ginen, sasoakoa. Sasoian, sasoikoa, ez da. Eta hemendik generalean joaten ziren etxe gehienetatik edo? Etxe gehienetatik, no? Gehienetatik joatzen. Batzuk astuan gani joatzen, joate bezatzuk karroagaz, Zorduin Gerniko plazan egon zen, erdizen be, astoa erotzeko inek, arek kinkiru gotin leku intzizan, astoak erotzeko dana egon zen leku. Eirateko astoa guri dateko guri eta dana gutxo.